Baina oso fanatikoa taldiena, baina bere ibilbideagatik aukeratuko nahen The Rolling Stones. Urte askotan hor egon dielako, ja 50 urte baino gehiago egin da ez. Eta gero beti atzerrira goia zenez hemen rock and roll estenan, euskal talde bat aukeratzekotan, Brigada Kriminal aukeratuko nahen. The Rolling Stonesen Sticky Fingers, oso disko osoa dalako eta 1900 ez dakit 30 edo 32an atarata egoteko asko transmititzen hauen diska da. Eta gero opari bat izan zen eta, bueno, entzun da neukan, baina lagun batek oparitu osten The Class diskoa, una bomba, azkenean. Apurra countryra jongo naz, Chris Stapletonen Starting Over kanta, iruditzen jote, ez dakit, momentu goen zein txarretan lagundu osten kanta da, eta animo ez dakit, sentsazio asko sentidua zorraz. Gero aukeratuko nahen One Thought Goes to Pittsburgh, Ramonesena. Juergarako eta ganerako animoa altzate dozten kanta dalako. Eta azkenik Break On Through to the Other Side The Doorsena, bebai, garai hartako oso kanta ona iruditzen jatelako eta dekolako txispa bat oso ona. Howlin' Wolfen If You Ain't Got Nothing, You've Got the Blues. Ez daukazu ezer bluesa daukazu, iruditzen jate kristonako esaldiaz, azkenean esaldiak berak esaten duen moduan, ez badeko zu ezer, beti egongo da bluesa hor. Ni gitarrista izanik, normalean gitarristak solistak aukeratzen da, baina ni gitarrista ritmikoa nazenez, niretzako referente bat izan da Malcolm Young, ACDC-koa, iruditzen jatelako dala gitarrista ritmiko onena pasau dela historiatik, ja hilda dago, baina izan zala. Aldatu da asko eta gaur egun streaming bidez ere entzuten dut musika gehiena. Baina jarraitzen dute romantizismo horrekin eta tokadisko zadekot eta viniloan be entzuten dut. Eta gaur egun erosten duten musika gehiena viniloan izaten da. Plateruena Kafe Antzokia, Durangon dau eta azkenengoz joven nunien bete eta gonzan gura arte eta itzele izan zen. Eta leku oso da joteko, Gel Dorado Gasteizen. Eta gero asko gustatzen den leku bat, nik uste Durangaldean igualdeko un leku honetariko dela, Ateneo Elorriokoa. Gaur egun, azkenen urtietan gehien bat junaz Bilboko Kafe Antzokira asko, eta asko gustatzen den leku bat da. Ez da saldu beharrik, ez? Kutsu magikoa deko. Eta gero lagun batzuk zabaldu da Amaraun Arte Fabrika hemen Abadiñon eta azken aldian asko joaten gara eta kontzertu oso onak egoten dira eta gertutasuna daue eta hori asko guzti diate. Lucifer, azken arroken, 2018an uste dut izan zela, beraien itzulera, sekula ikusi barik aukina bezan eta hileak puntan aukina bezan kontzertu osoan. Eta gero Eskandinaviara joko dugu Garrido eta Helicopters 2008an, 17 urte neuko zanik eta joan ginen rockstarrera, Barakaldora eta itzela izan zanen eguen energia ezin da deskribatu. Kasu honetan nahiko gazte izan zen, Durangoko azoka baten eta ez da nire estiloa gaur egun, baina zutagarren homo sapiens izan zen. Eta flipatu ginen. Etorri nintzen beste musika bat entzutetik, etxean, eta erosinaen hori dizka eta flipatu ginen. Lehen komentaten moduen viniloak erosten duaz gaur egun, gehien bat. Eta bat izan da Neil Youngen Harvest diska. Eta beste azkena erosiotena, Lou Reeden Rock and Roll Animal.